Zaldibarko zabortegiak itxita behar zuela ondorioztatu du Espainiako Gobernuko Herri Lanetako Ministerioaren Esperimentazio Zentroak, CEDEXek, epaiaren aginduz egindako peritu txostenak. Zergatik, Zaldibarko zabortegiaren haustura translazio mugimendu bat izan zen, hau da, iragazte paketearen gainera irristatu zen masa. Baina, zergatik, zabortegiaren oinarrian jarritako iragazte multzoaren erresistentzia ezaugarriak ez ziren onak, irristatzea eragin zuten. Amiltzea berriz, zaborrak iritsi zuen altuerak eragin zuen. 300 eta 83 metro, eta 145 metroraino betetzeko diseinatuta zegoen. Zabortegiaren barruan topatu zuten ura ere izan zen faktoreetako bat. Isurtegiaren azpian jarritako geomintza ez zen proiektu teknikoan zehaztutako bera. Bi aldeetatik zimurtutako geomintzarekin estali beharrean, alde bakarrean zimurtua eta bi aldeetan leuna zenarekin estali zuten. Horrek, nabarmen apaldu zuen zabortegiaren euste almena. Hondakinak altuera jakin batetik behera amiltzea eragiteraino. Akats horiek ez dira azken orduko gauza. Proiektu teknikoetatik akatsak, utzikeria eta kontrol egokiaren falta egon ziren Zaldibarko zabortegian. 2004. LKS Ingenieritza enpresak zabortegiaren proiektua egin zuen. Geyser HPC enpresak 2007an jaso zuen Berter Recyclingen enkargua eraikuntza proiektua diseinatu eta ustiatze prozesuan aholku emateko. Geyserren txostenean akatsak zeuden. Besteak beste, zabortegiaren isolatzea bermatu behar zuen geomintzan. Perituak ondorioztatu du osatu gabe dagoela proiektuan egindako egonkortasun ikerketa ere. Ohiko egoera bakarrik jasotzen du. Gutxienez, 1,50-eko segurtasuna eskatzen zen, eta 1,30-ekoa zen faktore hori. Geomintzak eragin handia du horretan. Egokia erabiliz gero, 2,5-eko segurtasun faktorea izango zuen. Eraikuntzan ez ezik, zabortegiaren ustiaketan ere utxune asko topatu ditu perituak. Auskultazio planak ziurtatu behar luke zabortegiaren ustiaketa eta eraikuntza, bat datorrela pleguekin eta erakundeek baimendutako proiektuarekin. Guztiek eduki behar dute halako plan bat, baina Zaldibarko instalazioak ez zeukan. Zabortegian ez zuten mugarri nahikoa jarri. Behaldean bakarrik egon ziren denbora luzez, eta kontroli gabe. 2017ko eta 2018ko balantzeek zioten, sartu baino ur gutxiago irten zela zabortegitik. Hau da, ura pilatzen ari zela. 2020an, zabortegia utzi aurreko egunetan egindako ikerketetan, mugimenduen abiadura biziki azkartu zen. Etzen baina, ezoiko egoera horren jarraipenik egin. Aipatutako horrek guztiak eragin zuen beraz Zaldibarko zabortegia erortzea eta hango bi langile hiltzea. Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. Beltranen gorpua ez dute aurkitu gainera. Gai honen berri luze eta zabal izateko, bisitatu berria.eus webgunea.